Bizkaiko Jaurerria elizateetan antolatzen zen eta Bilbo ala Bermeo bezalako hiriako oso gutxi ziren. Esan dakizu zer den elizate bat? Orain jakingo duzu. Az gaitezen hasieratik. Elizateak izan dien herrietan pentsatu behar dugu lehengo udaletxea eliza izan zela. Elizateak dira udal batzarrak, herritar guztiak batzen ziren, herritar gizonezko guztiak batzen ziren udal batzarrak egiten zielako elizateko atean, arkupetan, edo kanposantuan, edo hola. Bai Begoñan eta bai Deustun, lehengo udaletxea eliza izan zen. Eta gero, 18. mendean, abadeak ez normalnez ja ez daude gustora batzarrak elizako atean egitearekin, ez? Eta orduan, bueno, herriek erabakitzen dute udaletxeak eraikitzea. Sinetsi ezarren Bilbo ez zen Big Bangarekin jaio. Sortu aurretik, gaur egun Bilbo den guztia elizateak ziren. O sea, las antiiglesias que había eran Abando, Begoña y Deusto. Y eso es lo que existía. Y lo que viene aquí es que don Diego López de Haro decide fundar un puerto, el puerto de Begoña, y lo va a hacer ahí, donde luego le van a llamar Bilbao. Pero lo que hace es coger terrenos de Begoña. Así que, evidentemente, Begoña, Deusto, Abando, las tres existen antes que Bilbao. Bilboko uriaren eta Albo herrien arteko harremana aldatuz joan zen denboraren poderioz, 1924an anexiora iritsi arte. Bukatzeko harreman hori definitzen duen datu bitxi bat. Ez dakizu nola ordaintzen zieten Begoñako eta Deustoko baserritarrek Bilboko jabeei, ezta? Esa renta se pagaba en vino que producían ellos, un vino un poco para nuestro gusto actual, pues un poco agrio y un poco, digamos que poco claro, poco transparente, pero que era el que se bebía no solo en Bilbao, sino en todas partes.